gure herrian sartu dira eta gure lagunak indarrez eraman dituzte. Egurtu egin gaituzte. Eta azkenik, inolako justifikaziorik gabe, jarrera doior eta ankerrez, finantzarik gabe Laura kartzelaratu dituzte. Montai politiko, judizial, mediatiko eta polizial baten aurrean gaude. Atzera ere, gure herrian hartu digute eta mina eta amorrazio eragin. Justizia ez dela denondako berdina gogora arazi digute. Izan ere, kasu batzuetan, askatasuna eta finantzak ahalbidetzen dira, gurean ordea, atxiloketak eta gartzelaratzeak gauzatzen dira. Estatuko beste herriek lagundurik, erantzun bateratu argi eta indartsua emateko unea da. Horregatik, ekainaren 16an, Iruñeko kaleak betetzea dagokigu. Pertsona solidario eta aldarrikatzailez osatuko, olatu izugarria osatuko.